Kaixo, gaurko saioan euskararen maratoiaren inguruan itzengo dugu eta konkretuki euskararen maratoiaren 10. edizioa hasiko aste bukara honetan eta bueno, pues horri buruz itzengo dugu. Eta hortarako, bueno, 8koteko bi kide etorri dira, Jagoba eta Maitane eta hori, ba beraiekin itzengo dugu. Orduan, sartuko ditut beraiek eta jarriko itzaiten. Kaixo Jagoba, kaixo Maitane. Kaixo. Nola ez zaituztean ezagutzen aurkeztu duzuek zuen burua? Nahi dezuen moduan, osea. Ze Maitane, zu hasiko zea, honeo? Hasizu, hasizu. Bale, ba. Bueno, nire Jagoba Mendizabal naiz. 24 urte ditut, Lasarte Oriatarra naiz. Uistinekoa. Eta, bueno, izatez irakaslea naiz, baina gaur egun Jakun Kultur Elkarteko ba, kultur dinamizatzailean lanetan nabil. Eta ba, bueno, Maitanarekin eta beste seikiderekin batea, ba, 8koteko kietakoa naiz. Bueno, ni Maitane naiz, 17 urte azkat eta Lasarteko naiz, bai. Bigarren batxilergoan nao, letra ikasten. Eta ba, antzerkia gustatzen zaik, trekitxia jotze eta kirola egitea eta gara bai. Beste gara. Eta nire bai, zortziko tian, no? Osa, oa indikan, xeukeatu ago nao, porque, jode, ni buiztinekoa naiz, tio. Osa, ni buiztinekoa naiz eta zintuan ezagutzen. Xeukeatu nago, benetan. hori, orduan, nola esplikatuko zenukete lehenengo, maratoia zer dan eta 8kotea zer dan. Osa, zen 8koteko kide zeate eta 8kotea da maratoiko parte. Orduan, nola esplikatuko zenukete hori? Eta nola bizi izan dezue, lehen herritar xume bezel, alegia. Nola bizi izan dezue herritar izaten maratoia bizitza eta 8koteko kide izaten maratoia bizitza? Bueno, ez da la erresa, ez maratoia hitz gutxitan zer dan azaltzia. Baino azkenean bada Lasarte Oriatar guztiak haien heterogenotasunean aberastasun hortan bakoitzak bere kolore, ideologia, urte, genero kontuan hartu gabe elkarlanean eramaten dan ba jaialdi bat, festa bat, asteburu bat, ez? Gero aurrera aipatuko dugu, baina azkenean da erritzat ba, oso festa simbolikoa, oso festa potente bat, nun egitarago baten festaketa on azkenean lan asko hartzen duena, eta 8kotea da ba, egitarago honi ba, heltzen diona hasieratikan, prestaketa lanak egiten dituna, eta ba, bueno, ontaz arduratzen dena, ez? Pixkat, hoi da 8kotea. Eta baitare da pixkat, herrian ordezkari lanak egiten dituna, ze azkenean herrian isla da, lehen esan bezala Lasarten gaur egun, ez dakit, 20.000 inguru izango da orain, zera etxe berrekin eta bar, eta bai simbolizatzen dula, bai, azkenean 8koteko kide bakoitza, testimuru ezberdin batetik dator, bai hasiera batean batzuk ezautze ginala gure artean, baina beste egin batetan egin batez. Eta gero ba, askotan ba, ezberdinetakoak, ez? Eta bai simbolizatzen dula pixkatoi, eta bai dala ba, maratoian ba, isla da, ez? Porque ezagutzen ez duenarentzako Lasarten euskera egonda ba denbora askoan zehar oso gutxitua, ez? Eta maratoia bai izan da megabust, nahi gusten zaiten bezala esatea, megabust handi bat euskararentzako, ez? Ba, plazan ikustea, herrian ikustea, herriko plaza hartzea 40 ordu segidan eteni gabe, ez? Ose zenaiet badela izan dela posto ondio eta agian orain ezberdin ikusten da eta denbora junala pues hori, orain askoz
festa eta ospakizun moduan ikusten da gehiago, baina eukidula ere simbolikoki oso garrantzia handia gure herrian. Bai, nire ustez azkenen gaur egun gehi hartzen da, ba, ezuk esan dezun bezala, ospakizun bat o festa bat bezala, eta jendeak daka metan gogo asko, maratoia iristeko, baina bai hasiera baten hartze zela erronka bezala, eta beharrezkoa zen zerbait zara momentu hortan. Osea, egin batean ere poztekoa dela, porque horrek esan nahi du herri aldatzen jundala, eta euskara espazio hartzen jundala herrian, ez? Nola jasotzen duten zortzikote zen, karo, zuek ezakitzen dugun, baina zuek zeat lehengo aldiz, zaudete zortzikotean, ba, batzuk egoten dira behin, beste batzuk egoten dira gehiagotan, baude batzuk hainbat urtez egon dianak, baude beste batzuk hainbat urtez egon dianak, osea, denetik dago. Eta nola jasotzen duten zortzikoteko kide izateko gonbidapena? Gainera, kontuan hartuta edizioa uberezia dela, zen, kao, azken maratoia 16an egintzan, 2016an egintzan, 9. Eta 6 urtez atzeratu da. Osea, 4 urte izan beharrean, 6 urte itxoin behar izan dugu, ba, pandemia dela eta. Nola bizi izan duzu hori guztia? Hoi da. A ber, azken finean, nik ustet, bueno, dena bezala, azken 6 urtetan, ba, eta gizarteak bezala ere, gure zortzikote honek ere, aldaketak pairatu ditu, ez? Azkenean, 2020an ospatu berreko maratoi bat eta zeigizketan, beraz, 2019 2020 ja, ba, zortzikotea osat. Ni goatzen naiz zenez, gara hartan, ba, bueno, gaur egun ere postuan, ba, zegoen, maitarrebek komentatu zian, ba, bueno, jakunen, ba, nire izena ipatu zara, ba, zortzikoteko kide bezala, ba, honi eusteko, eta ni pentsatu gabe azkenean baiazko emanun, ba, azkenean, ba, ez dakit, nik uste lasarte hori eta guztiontzat hori badala, ez? Azkenen askotan, asko kere esateko, ez? Hau marroia, ez? Baina, bueno, gero barrutik ondo ikusita eta ondo ezagututa, ba, egia lan handia da dela, lan asko indela, askotan ordu asko, askotan bildu behar izan gehala, hasiera batean, oroitzen naiz, online biltze ginela, ba, pandemian, ba, pandemia zela eta, bueno, ba, gaur egun arte, ba, bai aldaketa batzuk egon diala, ze kide asko ere aldatu dira, ez? Bueno, bai zuen hola izan, pentsatu gabe bai ezkoa benun, pandemia iritsi aurretik izan zen, eta, ba, ordundika lanian, eta ja gogoz ja bertan dugu, hasi gara. Bai, bai, bai. Hola xe bizkat. Eta zure kasua? Bai, nei deitu ziaten ja aurten, osea, ni berez tokatu zen urtean 2020an debatxe irunean. Eta orduan, pues, zan tokatzen, baina aurten deitu ziaten, Rebekak deitu zian zortzikoteko kidetako bat beti parte hartzen duna, ze bere alaba ba, kuadrilakoa dakat, eta ba, beak deitu zian. Eta xera handu da bezala, ze nik esaten nion aita esaten nion joba, hainbeste urte eta gero, ba, txian, eta konfinamendu ekin eta dena, ba, guain festa handi bat da honean, desberdina izango zela, ba, zortzikote neon, eta goltza neon, eta antolatzen edo lagunekin betik lan ikusi, eta itak esatezian, ba, oso ezberdina zela, baina apena merezizula, eta hoxe, ba, urrengo gunen bertan, bai ez da eman nien, eta pues, jeroztiken, ba, hoxe, bilera bueltaka, eta, a ber. Bueno, es que nere ustez herriko zita garrantzitsunetarikoa, osea oso berezia behintzat guretzako. Narak aurrekoan, aurreko urtarrilean elkarrizketatu nituen Enara eta Josemari, baitare zortzikoteko gokideak, eta ustez Enarak esan zula, ez dagoela ulertzerik zer dan maratoia bizi gabe. Osea, ez dagoela ulertzerik hitzez zer dan maratoia ez padezu bizi. Eta lasarteko izan da oraindik eta gehiago, ez? Porque ezakite afektiboki eta pues askoz lotuagoa zaude logikamente. Gauza bat, komentario bat nahi egin eta da chatean dagoela jende idazten. Osea, ni zentratuko naiz elkarrizketan, baina
nahi balin bat zuen galderaren bat egin, idatzi galderak, eta nik ingo ditut. Bale, osea, ez dizuet hitz egin gola denbora guztian tal, baina irakurtzen zaituztet, eta galderaren bat iten bat zuen irakurko ez, bale? Hori zan, esan nahi nuen, eskai da jende idazten, eta ba, borde bat ezen bateko. nola juntzeate aurtengo egitaragua osatzen? Zen maratoiak dauka asko, pues herriko eragileekin, herriko ba kristo guztiarekin biltzetik, ez? Nola juntzeate egiten hori? Jendeago gotxu zegoen parte hartzeko. Nola junta hori? Bueno, kontatu egitekena, kontatu. Azkenen hasiera-hasieratik jende guztia egon da oso eskuzabal ba laguntzeko eta hola, eta azkenen horrek ba errestasun handia ematen, ze jende guztia dago prest eta jende gaina ideia gehiago aportatzen ditu. Eta ni behintzat, ez dakit exaktamente begirak noiz hasi zian, ni deitu ziatenen, otsaila bukaera nola, ba, astera zenitzen bilereta juten, eta oi, azkenen pos, astezea antolatzen, ba, aurrek urtetako eta ikusten, ba, ze aldan txartu, eta zer ez, eta zer errepikatu, eta horren arabera, ba, jun kontaktuak lotzen, ba, zeinek deituko behion zeini, zeinek dakan harremana zeinekin, eta pixkat lotzen jun, baina egia da, jendia beti ondala oso prez laguntzeko eta ideiak emateko taula. Eta hasieran bai, onginela lehenago aurkezpena prestatzen, maratoialdiko aurkezpena. Eta ben, ja aurkezpena eta ingenula, bai, hasi ginen pixkat maratoian finkatzen. Bai, oida, pixkat egia aurtengoan, bueno, lehen osan bezala, hainbeste prestaketak hainbesteko prozesu izan dut, hainbeste denbora iraundu, ze, bueno, atzera pero honen ondorioz, ez? Ba, bai iritsi dela amaierara, ba, ez dakit, oso sukaldatu, ez? Buelta asko manda, nik oso zuek, uste oso kompleto ikuste, alde guztitatikan, bloke ezberdinak, bai zaintzeula alde batetikan, ba, tradizioa eta aurreko maratoietan egin dana eta zaintzen dula eta ematen diola bere garrantzia, baino baita ere, ba, azken sei urtetan, 2016-tik eduki eztegun hori, ba, bai azken sei urtetan egondian berrikuntzei ere tartea ematen diola, ez. Ordu hibridazio hortan ikustet aurkitu dula lekua denontzat eta oso egitarau politia eta interesgarria gehiatu dala azken finean, ez. Guai. Ba, gozo zer horrela, porque eske gitaragua da, gitaragua, osea, gauza asko daude. Ba, gozo zer ilusia egiten dizuena, hola, osea, besteak gutxi esterik gabe, baina hori, ba, gozerbait ilusio berezia egin dizuena, gomendatuko zenuketena, adibidez, ni nago kriston kaka ematen jendeari por tierra marria ire guruburuekin. Osea, daukat kriston gogoa ikusteko hori, baina kristona. Eta, pues ez dakit zuei, badago zerbait ilusia egiten dizuen horrela bereziki. Beste guztiak ere bueno, ilusia egin arren. Hoi da. A ber, azkenean, egia, ba, bueno, egitarra gazu, lehen osan ez dut oso zabala da. Eta bakoitzak ba bere ardura ditu, ez? Orduan, azkenean, bakoitzak heldu dion horrei, ba, azkenean, ba, igual, ba, kariño gehiago, edo gogo, ondo ateatzeko gogo gehiago izango, ez? Baina nire kasun, badao, bueno, nire ilusio handi egitena da, ba, bueno, pailazuen egitaragoak ez, azkenian, txiki-txiki datikan bizi izan deun gauza da, bueno, gugea gaztena kasu hontan, eta ba, txiki-txiki ginenetikan ikusi izan deun eta bizi izan deun ba, gauza da ez. Eta ja ikustezu, ba, bueno, denok bezala, ba, epailazok ere adinean aurre egiten dutela. Eta, adibidez, ba, hasiera batean, Agus, ba, takolo, zortzikoteko kidezan, eta, bueno, arazo, goi, arazo, ba, bueno, zea ezberdinen gatik, arrazo ezberdinen gatik. Arrazo, bai. Bai, arrazo ezberdinen gatik, ba, bueno, zortzikoteak aldaketa batzuk izan zitun. Eta, nahi, bai, ematen ditela, ba, ilusio berezia, ba, beak bere tartea izatea bai egitaragoan, pailazoetatik atere badu baditu bere puntazoak ikusiko dugu. Baino bai
ilusio berez egite dela, ba, baina zuak ba, dana batea ikusteare, ba, bani unkura bella dut zaitez. Gaina pailazoen horretan, eski ezakitze azkizeri buruz izan, baina badago pailazoen bat, pentsatzet hori dela, herriko elkarte pila bat, elkarte eta jende ezberdin pila batekin egingo dutena. Hori, osea, bere osotasunean da guaia, ez? Hori. Bai, azkenean esan bezala, ez? Maratoian mila elkarte, mila pertsona, mila bolondres Bai. dabiltza lanean, ez? Eta bai, horri ere bai, pixkat erakusleio bezala, ba, bueno, nik uste pailazoek ere eman nahi izan diotela tarte bat elkarte ezberdinei, eta haiek aukeratutako ba bueno, hainbat elkarte ba bueno, behaiekin igoko dira ba abesti ezberdinak kantatu, dantzatu Bai. eta disfrutatzea, ez. Gainera, gero, eske daukat hemen apuntatuta gauza reseñable batzuk. Gauza bat guai egongoana niretzak, osea, claro, hau dena da nire filtroa, honek ez du esan nahi, hau bakarrik dela guaia, gauza pila bat daude guaiak, bale, baina, osea, ni, niri gauza batzuk deitu jatea atentzioa. Eta da, bereziki, bi esango ditut hemen, da bat da, herriko kirolariena, eta beste bada, zortzikoteko kide izan dakoena. Osea, badago ere, eta gero dago ere, baserritarrei aitortza, osea, badago ere, herritarra konbentzeko, ez dakit, ez? Nahi bat, edo ez dakit. Bai, azken igande goizen zehar, ba, herreko hainbat kirolari pasako ja, ze ba, herrin kirolarineko txanguratxoak dazkau, eta ba, Bai. horiekin itzeitea, eta batzuk ba, gauz ezberdinak erakutsiko dituzte, eta hola, eta azkenen, oi, ebai, oso interesgarria izan daiteke, eta gero hori bai, ba, oi, omenaldia, ba, aurreko maratoiko, ba, zortzikoteko kide guztiei, eta hola, eta hori bai, izango apolita, eta emozionantea ere bai, ze azkenen, ikustia din desberdinetako jende pila eta jungo ja igotzen eta hola Bai. eta horrek bai ba jende aunkituko da eta bai polita izango ere bai. Bai. Eta baserritarrei, bueno, dago baserritarra azoka eta baserritarrei aitortzen nik ezagik, osea, zuek dakizu hobeto. Agian Bai. tal, baina dago baserritarrei aitortza ere. Bai. A ber, azkenean egia da, ba, bueno, egitarau osoa zure kasun zorte aukizu eta egitarau oso ikusteko aukera izan duzu, eh? Baino, herritarra iritsi zaien, ba, bueno, egitaraua, ba, azkenean laburtu da, ze dena ateatzea oso zaila, ez? Bai. Bai, azkenean saiatu gara, bueno, ba, alik eta ba, zabalena izaten, eta kasu hontan egitaroa nik aurrekoan komentatzen denun bezala, blok ezberdinetan zatitzen saiatu gara, bai igual larun batean protagonismo gehiago izango dutela, bai aurrek, ba, gazteek, eta gero ba, gau aldera ba, festa giro horrek, ez? Eta igandea bai izango ala, ba, emozionalagoa, aitortzak, ba, Lasarte horian gaur egun dauden elkarte ezberdinak ezagutzeko aukera ezin hobea eta pixkat hortik joa ala ni reivindikatzen ni joa azkeneko lau hilabetetan igandeko parranda ez azkenean emateu larun batean bukatza parranda igandea bueno aitortza eguna eta bueno astelenean deno lanera baino baita ere azken maratoian ikusi izan bezala, oso gora mugatu genuen, ez? Osea, safrido dantzatzen, afaia er batekin, eta maiera hon bat eman ez, ez? Hor, aipatu ezun bezala, ba, bai egia, aitortza eta, bai, oroimen bezala, eta, ba, bueno, baserritarrei eta artisauei, ba, aitortza hori egiteko aukera izango gala, igande goizian. Bueno, igande goiz, barkatu, larun bat goizian, eta eguerdi partian. Hor Nik azkenean, bai, bai. esan, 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 Ez.
Bai, hoi azkenean, bai, zortzikotean komentatu zen gauza bat izan zala, eta bai, interesgarria, eta aitortza hori eman beharreko aitortza bat izan zala komentatu zen, eta beste gabe ba, aukera polita dela ere bai, behiek zertan dabiltzen, eta behiek ezagutzeko ere bai ez. Aurreko elkarrizketa ikusi zenutenek imaginatu dezakezue, baina nik egitaraua ikustean benetan ilusio gehien egintzian ekitaldia izan zen bat errepikatzen zena askotan eta deitzen zela ordu aldaketa. Benetan flipa. Osea, ordu aldaketa ikustea eta bisualizatzea hori oso gauza epikoa da gure herrian. Neri, osea, obviamente ez da hori maratiko garrantzitsuna, baino bai da zerbait bereziki intenso bizi detela eta gustatzen zaitela pila bat. Así que bai. Igande gauen goi-goien bukatuko du. Igande gauen goi-goien bukatuko du. Gainera, eta bastante ondo lotuta dago, ojo, nire lotzeko gaitasunari, gainera, ez da igandean bukatzen. Zen, aurten maratoialdia proposatzen da. Orduan, maratoia igandean bukatzen da, baino astelenetik aurrera jarraitzen du maratoialdiak. Esplikatu nahi duzu pixka bat nola izango da nori? Bai. Bueno, esplikatu daiteke, ez? Osea, publikoa da, ja. Bai, beste gabe. A ber, azken finean ulertu behar dugun gauza da hemen maratoian ekimena asteburuko egitarau batetik aurrera dihoala, ez? Ez dala mugatzen ba, asteburu hortara bakarrik. Azkenean astelen hori iritsikoa, hogeita laua, urriakaren hogeita laua iritsikoa, eta egunerokotasuna bueltatu egin ba, ez? Orduan, egunerokotasun horretan, gure euskara erabilerari, ba, buelta bat eman, eta ba, egunerokotasun horretan, ba, presentzia importante bat ematea, hoi da helburua, ez? Ba, bai maratoia bertan, baina baita, ba, maratoia aldi osoan, ez? Eta egunerokotasuna esan bezala. Orduan, hori bilatuz, eta bueno, 2016an Euskaraldiakin hasi ginela, ba, bueno, aprobetxatuz, ba, bai maratoialdia, ba, hiru fase ezberdinetan banatu dela, sentitu, prestatu eta ekin, bai, eta, bueno, pixkat gainetik hori izango litzake, ez, sentitu izango litzake, ba, maratoia gure kasuan, ba, emozioz betetako festa udalako, prestatu, ba, bueno, prestatu fasea, oraindik hor daukagu zai, eta maratoian ondo azalduko eta ondo, ba, bueno, aztertuko prozesua izangoa, eta, bueno, prestatu fasean, ba, bueno, Eintza Alkainek eta Beabizabale, ba, bueno, prestatutako hainbat saio osatuko dute, eta bertan, ba, gurutzealdia, guruketak, eta, bueno, guru Lasartearrak ezaten entzako herriko idola nagusietako batzuk. Esan behar da. alaia. Baina, zi, Eta zi. pixkat, ba, beriak prestatutako ba, saio ezberdinetan ba, parte hartzeko aukera, ez? Noski, ekin fase hortarako ba, prestaketa, ez? Ekin fasean gehiago, ba, bueno, ba, erronka hasiko litzake, Euskaraldiari lotuta, eta, ba, bueno, behin Euskaraldiaren amaierarekin, ba, hortxe maratoialdia osatuko genuke, ez da. Bastante... Bai, Esan. azkenen jagoak esan duen bezala da, maratoien jenesko kontuatzea, ba, lasarten bertan, ba, euskaraz hitz egitea posible dela, eta jendeak hizkuntza ohiturak aldatzeko gai dela, eta azkenen, ba, helburu nagusia hori da, ba, ez maratoian gelditzea eta jarraitzea, ba, prestatu hortan eta ekin fasean ere bai. Eta gero ja, pues, beti. Nere ustez da, azken urteetako Lasarten azken urteetan tematu dan zerbait, ez? Hasieran, 9. maratoian
hasi izan hau bizita belarri prestekin, ez dakiz zer. Zerbait egin behar dugu, bagoazela ia denbora bat, hasi eran, maratoian euskeraz egitea zan garaipen bat, baina bada denbora bat ja txiki gelditzen ari zaigula, ez? Eta nahi dugula hori urte guztira zabaldu, jungealako ikusten, pues goraka handia ukitzen dula egun horietan, baina gero egun horietatik aparte, pues agian bueltatzen diala lehenagoko oiturak, ez? Euskara baztertzen duten oiturak nola izateko. Kaletatik euskara desagerrarazten duten oiturak. Eta badago joera oso kontziente bat hor bidea egiteko eta irikitzeko espazio geroz eta gehiago eta geroz eta, ez? Osa, hortara bai, atorrela maratu jaldia esan edo. Pasan bai, azkenean bai duela garrantzia maratoiak eta maratoialdiak euskal giroan eta ibiltzean pertsonentzako eta hau gauzatu eta aurrera eraman duten elkarte eta inguru hontan ibiltzean ororentzako, baino bai duela noski oinarren bere egunerokotasunean agian beste hizkuntza batzuk presentzia handiagoa duten pertsonentzako motivazio kutsu hau, ez? Azkenean maratoitik bai ateatzen diala bai ateatzeala jende ezberdina motibatuta euskara ikasteko, euskaraz dauden programa ezberdinetan parte hartzeko eta nola ez, gure kasuan euskaraldian izen eman eta parte hartzeko bai belarri pres bezala eta bai hau bizi bezala, ez? Nik orain dela gutxitik asko esaten deten esaldi bada popularizatzen saiatzen ari naizena. Goku dala jende uste jagoa zuri esan dizula. Goku dala jende asko euskaldun izatearen erantzule nagusia. Porque Goku egintzun, Dragoi Bolak egintzun euskara guai izatea jende baten begietara eta orduan horrek egintzun, ei, nik ere nahi dut. Eta uste maila txikiagoan maratoia eta maratoialdia hori ere badala. Badala ere herrian erdian gauzak egitea eta nolabaiteko beira euskararekin jolastu daiteke, porque eske maratoiaren ez etesan, baina maratoiaren elementu oso argi bat da ludikotasuna ondo pasatzea. Sermoiak botatzea. Kanpoan nao, ezin dut parte hartu. Divertitzea, ondo pasatzea, jolastea, hori da oso barruan daraman zerbait, ez? Eta orduan horrek egiten du nere ustez jendearentzako erakargarria izatea, osea euskara erakargarri bihurtzea, pues agian bere egunerokotasunean presentez daukan jendearentzako. Eta hori oso guai da. Eta hori, ezakit, badaukazu ez zerbait, eski nik galdera horiek neuzkan, porque eski badaukazu ez zerbait nahiko zenuketena esan, badaude entzulek, bueno, ikus entzulek, dena lakoa, badaukazu ez zerbait galdetzeko? Zuek, badaukazu ez zerbait esateko, beste, gelditu zeate gogoz, zerbait esateko edo nahiko zenukete, ezakit. Bueno, beste gabe, handia, animatzea, ez? Azkenean urte desientez eta demora askoz itxoin deun gauza badala. Esateako, tiketak, afaritako, tordutako tiketak lehenengo egunean bigarrenean amaitu zian. Ikustea jendea tope da bilela, kamisetak erosi, tiketak, gitaragoa bidatu, sare sozialetan. Azkenean herriak espero duen festa badala. Eta hain hainbeste urte eta hainbeste denbora eta gero, disfrutatzeko gara iritsi dela. Eta aprobetxatu gara aste burua dela, ez. Zuk nahi zu nola bukatu Maitane? Bai, ez, hoxe, azkenen herriak benetan kriston gogoa daukala maratoi iristeko, eta ja dela, eta
Bai, ez dakit esan dugu, baina azte bukara honetan da. Osa, bai, azte bukara bai, honetan. ja, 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 ja. Bai. Eta orduan, bai, animatzeko zeonoa kriston giroa, eguneko edo zein ordutan, bai gaueko gamarretan o goizeko behatzitan. Eta animatzeko, egon bai alakintzak mundu guztientzako, eta kriston giroa hongo, ala. Nik nahi gauzat esan, ez dakizuela, baina, osea, bueno, batzuk badakizu, baina, Interneten gauza bat ingoet, eta okurritu zait nire aportazioa, jake ni ez naizen divertigarria, okurritu zait nire aportazioa izango dela ordu bat topatu maratoian zehar, eta ingoet saio bat, iruditzen zaitelako beharrezkoa dela, eta ondo etorriko zaio la jendeari, ingoet saio bat, euskarazko referenteak interneten esplikatzen. Eta orduan, neongo naiz hitz egiten. Bueno, pues, gustatzen balin bazaitzkizue bideo jokoak, pues, o sea, ez da izango klase bat, vale? O sea, ez da izango klase bat, baina pixka bat egongo naiz hitz egiten, iruditzen zaitelako badagola jende pila bat, gero maratoitik etxera joeten denean, ez dakizkila euskarazko referenteak interneten nun dauden. Eta orduan, nolanik batzuk badakizkian, pues ingoet ordu bat edo horrela, maratoian bertan, hortako nahi nitun, eske eskatu ditut logoak eta gauzak eta zan nahi nulako egin hor zeo zer. Eta hori, saiatuko naiz, pues gerturatzen jendeari, ba hori, ba, euskarazko gauzak, nun ikusi, zer dagoen, zer ez dagoen, eta guzti hori. Eta bueno, pues denen arten, ingo dugu zeo ze elegantia. Ba ez balin badu inorrek gehiago galdetzen, hola utziko nukenik. Ze iruditzen zaiz, ba? Ondo. Vale. Ba, bueno, ba, jo, eskerrik asko. Parte hartzagatik, egia esan. Ilusia asko egiten dit neri, herriko gauzak egitea orokorrean, baino bereziki maratoiaren inguruko gauzak, pues ilusia asko egiten diate, orduan super pozik nago, egia esan. Eta hori, ba, eskerrik asko etortzagatik. Bai, zuri. Zuri. Bueno, ba, ikuslei, pues ondo izan, eta ondo izan, eta leiztera arte, porque interneten jarraituko enredatzen, así que, pues ikusiko gara urrengo batean.